Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Zaindu familia jauna, zure betiko maitasunez, eta gure esperantzaren oinarri bakarra zure grazia zerutarra denezkero, argaitzazu beti zure babespean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik, jangoiko jaunak honela zioen bere baitan. Ez da on, gizona bakarrik egotea, berari dagokion lagune egingo diot. Eta jangoiko jaunak landako abere eta zeruko hegazti guztiak egin zituen lurretik eta gizonari ekarri zizkion ze izen ematen zien ikusteko. Eta bizidun orok gizonak jarritako izena du bere izen. Eta gizonak izena ezarri zien abere guztiei eta zeruko hegazti guztiei eta basa pizti guztiei, baina etzen aurkitzen gizonari zegokion lagunik. Orduan jangoiko jaunak lo astun bat harrerazi zion gizonari, eta lo hartu zuen. Saiots hezur bat kendu zion eta hutsunea haragiz bete zuen. Hari kendutako saiots hezurrez emakumea egin zuen jangoiko jaunak, eta aurrera eraman zion gizonari. Eta gizonak esan zuen, hau bai dela nire hezurretako hezur eta nire mamiko mami. Emakume izango du izen, gizonetik egina izan baita. Horregatik, gizonak aita amak utziko ditu eta bere emaztearekin elkartuko da, eta biak haragi bat izango dira. Larru gorri zeuden biak, gizona eta emaztea, eta ez ziren lotsatzen. Jaunak esana. Erantzun salmoa, doatsu jaunaren beldur dena. Doatsu jaunaren beldur dena, haren bideetan dabilena. Zure eskuen lana baiduzu jango, zoriontsu izango zera, ta ongi zaizu joango. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesus, Tiroko lurraldera joan zen, etxe batean sartu zen, eta ez zuen nahi inor jakiterik, baina ez zuen ezkutuan egoterik izan. Berehala, haren berri entzun da, emakume bat etorri zitzaion, alabatxoa deabru loi batek hartua zeukana. Eta oinetara auspeztu zitzaion, gentila zen emakumea. Feniziako xirotarra sortzez, eta alabaren gandik deabrua atera izatzeko eskatzen zion. Jesusek erantzun zion, utzi lehenbizi seme alabak asetzen, ez dago ondo seme alaben ogia hartu eta txakurrei botatzea. Baina harek erantzun, egia jauna. Baina txakurkumeek ere jaten dituzte maipean umeen apurrak. Orduan Jesusek zoaz, hitz horrengatik, atera data deabrua zure alabaren gandik. Joan zen etxera eta neskatxa ohean izan aurkitu zuen. Deabrua berriz aldegina zegoen. Jaunak esana. Herritarrek garrantzia handia ematen zioten bertako jendea beti lehenengo tokian jartzeari. Eta bazituzten zenbait lurralde etsai bezala konsideratzen zituztenak. Esate baterako askotan agertzen dira samariarrak. Eta ez ziren oso urtikoak, erlijio berbera, hizkuntz berbera, baina hala ere
etsai bezala ikusten zituzten samariarrak. Jesusek inalak in zituen eta oso garbi utzi nahi izan zigun holakorik ez duela nahi bere jarraitzaileen artean. Hau da, jende multzo bat hartu edo leku bateko pertsonak hartu eta etsai bezala denak konsideratzea. Hori ez datorrela bat berak erakutsitakoarekin. Berak ez du holako inongo prejuiziorik edukitzea nahi, inongo jende talderen kontra. Baina gainera, nahi du Jesusek denak senide bezala ikus ditzagula. Horregatik judutarrek atzerritarra beti alde batera pixkat edo baztertua bezala jartzen zuten. Ia da, sozialki, horako gauzak gertatzea ez dela, hain arraroa. Baina, izugarrizko aldea bezala jartzen zuten. Jesusek hori ere, harresi hori hautsi nahi izan zuen. Eta ez zuen eta ez du kristauen artean halakorik gertatzea nahi. Nahi dutenak ikus ditzagula senide bezala. Horrek ez du esan nahi, bakoitzak bere kultura, bere hizkuntza, bere lekua defendatu behar ez duenik. Baina ez sekulan bestea etsai bezala ikusiz edo besteen kontra bezala jarriz. Are gutxio, besteen gainetikan bezala jarriz. Bakoitzak bere eduki bere ezaugarri ezberdinak eta kultura ezberdinak, baino beti norberak berea maitatu, baino besteak ere errespetatuz eta danak estimatuz bezala bizitzea nahi du Jesusek. Horregatik gaurkoan agertu zaigu Feliziako emakume bat. Jesusi mirari bat eskatzera, bere alabak deabua zeukelako. Eta Jesusek erabiltzen du pixkat ironia, pixkatekin garai hartan zegoen mentalidade hura. Esanez, seme alaben ogia ezin diet eman, ezin zaie eman txakurrei. Pixkat modu hortan ikuste baiziran kanpotarrak. Eta emakume horren jarrera, emakume horren reakzioa umiltasunez betetakoa izan zen. Eta esan zion, bai jauna, arrazoi dezu, baina txakurkumeek ere jaten dituzte, umeen maitik lurrera erortzen diren apurrak. Eta Jesusek ikusten dugu beti, konfiantza eta fede asko estimatzen ditu, eta baita ere humiltasuna eskatzen zaionean, humiltasunez eskatzea, konstantziaz eskatzea, hoixe da behar dena. Eta Jesusek esaten dio, zoaz, hitz horrengatik, atera data deabrua zure alabarengandik. Garrantzi hori ematen dio emakume horren humiltasunari. Guk eskatzen diogu, alde batetik, berarengandik ikas dezagula, danak senide bezala ikusten, berak nahi duen bezala. Eta bestaldetik ere, emakume horrengandik humiltasun hori eta jainkoari gauzak eskatzeko modua eta eskatu behar dioguna ikas dezagula ere. Eta egin ditzagun orain gure eskaini. Eskatu dugu, gaurko egun honetan, beren etxeetatik urruti dauden guztien alde, kristauen artean, harrera ona harki dezaten, eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko misa santuan bereziki Andres Zestauzena jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten bizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jainko gure jauna, gorputzeko ahuldadean guri eusteko egin dituzu ogi ardoak. Egitzazu guretzat betiko biziaren sakramentu ere Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak,
eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz santu, Jangoiko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen bai dugu, fede biziz haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu hogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala hogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betiko haren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu deituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Andres Zestau eta hildako guztiak ere, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errujizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agitu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita eta horrekin zure erreinoa, egin behin zure nagia zegoen bezala gurean ere, emaitu gaur egunetako horia, barkatu gure zorrak, gure zornean barkatzen joan ezero, eta ez dute talera eman, baina dira egazazatu gaitzetik. Atera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik, emaitu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoen bildotxa. Una hemen jangoikoaren bildotxauna munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. ezagun otoitz. Hoy
Goi Jainko Ogi eta Kaliza berean guk parte hartzea nahi izan duzu. Egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari, munduaren salbamenerako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, berenka zaitzatela Jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren Nada. Yepa!